Elkarregandik ikasiz solasaldi sortaren atal berri batekin gatozkizue gaur, eta guri tokatu zaigu talentua aztertzea. Eta horretarako 3 pertsona gonbidatu ditugu. Lehena Ainhoa Fernandez Ortiz, Ulma Packagingeko personen kudeaketaren zuzendaria zarazu, Deustuko Unibertsitatean psikologia ikasketak egin ondoren LAPeko goi mailako ikasketak ere egin zenitun, Mondragon Unibertsitatean MBA bat burutu zenuen, Alfa, Ulma eta Dano batetik ere pasatutakoa zara, gaur egungo zereginetan jardun aurretik, ongi etorri, eskerrik asko. Edurne Ruiz ingeniaritzan lizentziatua da, 20 urte baino gehiago eman dituzu industria eta zerbitzuen sektoreko hainbat enpresetan lanean, eta gaur egun arlo akademikoan eta pertsonen eta talentuaren alorrean ikerketa eta transferentzia proiektuak garatzen ari zara Miken eta Mondragon Unibertsitatean. Eskerrik asko zuri ere, ongi etorri. Eta Jon Gurrutxaga ere ingeniaria da, ingeniari industriala, bere zure ibilbide profesionala KAF taldean garatu zenuen, baina 2019tik arlo publikoan ari zara, Gipuzkoako Foru Aldundiko berrikuntza eta nazioartekotzeko zuzendaria, eta 2023 urtean hasitako legealdi berrian talentuaren inguruko gaien ardura ere badaukazu. Bueno, 3 prest talentua hitz egiteko. Bai, gai entzutetsua da, asko hitz egiten dugu talentuari buruz, azkenengo urteetan badirudi besterik ez dagoela, talentua zebesterik. Nik talentuari buruz zuei galdetu aurretik, ChatGPTri galdetu diot ia talentua zer dan. Eta adimen artifizialarekin funtzionatzen duen tramankulu honek esaten duena da talentua pertsona baten bere jarduera edo lanbide jakin batean duen gaitasun berezi eta nabarmenari esaten zaiola talentua. Hainbat esparrutan ager daiteke gainera, arteak, zientziak, kirolak, gaitasun intelektualak edo eta lidergoa eta negozioak. Eta talentudun pertsona bat izateak zer esan nahi duen galdetuta, ChatGPTek dio pertsona horrek bere jarduera edo esparru jakin batean gaitasun berezi eta nabarmena duela, hau da, besteak baino errazago edo eraginkorrago jartuten duela alor horretan, eta emaitza hobeak edo ezoikoak lortzeko ahalmena duela. Eta zuek zer uste duzue? ChatGPTek esaten duenarekin ados, ñabarduraren bat egingo zenukete? Nik esango nizuke, batzutan hori labur biltzeko ez dago nuke, igual pertsona egokia leku eta momentu egoki batean eukitzea. Zure esakezu gauza batzuk oso potentiak, baina ez da momentu eta egoera, orduan batzutan enkaje hori egitea hori da benetan eraginkorra dana. Pertsona hori eta egoera eta lan horretan egotia. Niretzako, barkatu. Adibidez, talentua nondik datorren zer dan, definitzeko, nik uste garrantzitsua dela talentu hitza nondik datorren, ChatGPTik kasu honetan ez digu esan, baina talentu hitza erromatarrek erabiltzen zuten txanpon bazen talentum hitza eukana, eta hortik balioa duen zeo zer da. Gaur egun, eta pertsonan foko hori jartzen badugu, balioa pertsonangan egongo zen, eta hortik pertsona daukaten gaitasunak, bereziak, pertsonatzuk eduki aldutenak edo trebetasunak izan aldira. Nik uste dut erakundera edo enpresa batera joaten bagara, zer da talentua enpresa baten dako? Zer da, pertsona gutxi batzuk eukileke dauen gaitasunak o trebetasunak, edo denok daukagu talentuak eta gutako bakoitza dauka talentu bat. Eta oso garrantzitsua da enpresa bakoitzak edo lantalde bakoitzak hori definitzera. Zergatik definizio horren arabera izan leke da gauza bat inklusiboa edo esklusiboa, esaten badugu pertsona batzu direla edo dano gerela. Eta hortik enpresan estrategiak eta bebai zerrikusi jaukiko dagoei, Orduan niretzako esango nuen oso garrantzitsua da
talentua zer den, balioa daukan zeo zer dela, baina erakunde bakoitzak edo lantalde bakoitzak definitu behar du zer dan beraientzako talentua. Nik esango nukenik eta behin talentua pertsonak diela. Gaur egun nahastu egiten dugu talentua hitz egiten dugunen zer esautzen den talentuari buruz. Lehen behintzat talentua goi mailako ikerlariak, goi mailako pertsonak aritzen ziren proiektuak garatzen eta abar, baina gaur egun eta biekin bat nator azkenean talentua pertsonak dira gaitasun batzuekin, garatutako gaitasun batzuekin, urteotan garatutakoak, eta lerrokatutak egon behar dienak merkatuan, industrian, eta bai gure zentro teknologiko sarean ere, lerrokatuak egon behar die beharrekin. Beharren horien arabera, guk urte horietan zehar gaitasun horiek jorratu behar die behar horiei erantzuteko. Da nik hola definituko nuke. Batzutan ematen du, eta talentuari buruz hitz egiten ari garenean, buruan daukagun irudia da Einstein edo Marie Curie edo horrelako persona oso jakintsua, ez? Baina hori ez da zuek definitu duzuena. Orduan pixka bat gizartean ere igual definizio hori lurrera ekarri beharko gonke? Ziurrenik definizio konkretu bat faltakoa, o ez, igual ez da beharrezkoa, baina egia da eta aldunditik behintzat eta hainbat erakundekin eta hainbat enpresa eta zentrokin elkartu eta gero talento hitza jarraitzen dugu erabiltzen, baina ez zaigu asko eta hitza hori gustatzen erabiltzea. Ulertzen jazu. Baina erabiltzen jarraitzen dugu. Azkenean, ez duk esan dezunarekin bat natorrelako, ez? Beti haitu dugu talentua Einstein batekin, Einstein bat izan behar dula, eta gaur egun talentu bat, lehen nik esan dudaren arabera, lanbide heziketako pertsona bat behar dela lanpostu bateako enpresa batetan, azkenean hori ere talentua da. Pertsonak bezala, ez da, azkenean. Bai, eta nik uste dut azkenean talentua beharra da. Horregatik gaude gaur egun guk ere hemen talentuari buruz hitz egiten, ez? Eta bai, administrazio aldetik, erakunde aldetik, unibertsitate aldetik bai, uste dut lehenengo gauza da, gabitz esaten zer den talentua, baina argi dagona da gaur egun dagoen behar bat dela. Talentu hori erakartzera, sortzera eta erakartzera. Izena ez da gehiegi gustatzen, izena aldatzera joko dugu eta talentuari buruz hitz egin beharrean X esango dugu edo zuzena litzateke talentodun pertsonei buruz hitz egitea edo gaitasunak dituzten pertsonei buruz hitz egitea, ze nahiago duzue? Bigarren hori. Gaitasun duten pertsonei buruz hitz egitea. Bai. Talentuaren egoera hitz egiterakoan, Ekotek erakundeak 2024ko urtarrilean argitaratu du estatuko talentuaren mapa eta 2023ko datuak hartuz eta hor 6 elementu neurtzen dira, erraztea, erakartzea, haztea, mantentzea, gaitasun teknikoak eta ezagutza. Eta hauen batez bestekoa eginda, Euskadiko talentuaren indize orokorra 66,4 puntukoa da, eta Alemaniarekin alderatuko bagendu, Alemaniatik nahiko gertu, Alemaniakoa 67,3koa da, eta estatukoa berriz, estatuko batez bestekoa 59,1koa. Zuek datu hauekin ados, Euskadi posizio honean dagoela esango zenukete talentuari buruz hitz egiten dugunean eta 6 elementu horiei buruz hitz egiten dugunean?
Orokorrean, segura daukagula gauza asko hobetzeko, baina uste dut gure herria daukola kultura industriala garatzekoa, guk etxetik garatzen ditugu pertsonak, orduan badaukagu hor sortzeko, mantentzeko eta sozialki gainera egoera on batean mantentzeko badaukagu, uste dut, nire ustez, industria garau bat eta daukagu ere gure instituzioak lan egiten horretan, unibertsitatean ere lan egiten eta eskolak lan egiten hortik, orduan, pentsatzen dut bai gaudela ondo, seguru daukagula gauzak aldatu beharra, baina uste dut aspaldi landuta dagoen lan badala. Ez dela gauza berria, eta, klaro, orain momentu honetan, egoera hobeago batean jartzen gaitu, bestekiko. Bueno, nik berdintxo esango nuke, guk gaur egun estatu mailan langabezi tasa baxuena daukagu. Hori datu objektiboa da. Eta horren zergaitia azkenean, berak esan duen bezalaxe, azkenean oso industriala gea, baina ez hori bakarrik. Daukagun zentroen teknologi sarea oso indartsua da. Eta sare horretatik industrietara bideratzen dena teknologia da, punta-puntakoa. Alemanekin konpetitzen duguna. Eta horrek eragiten du azkenean bikainezko lanpostu asko egotea. Eta horrek eragiten du baita ere, estatuarekin konparatuta langabezi tasa baxuena izatea. Baina, guri gustatzen zaigu Europar herrialdekin konparatzea. Alemanekin konparatu eta beste herrialde batzuekin ere konparatu. Eta talentura berriro ere bueltatzen baldin bagea, gaur egun, lehen esan dezun bezala, geroz eta gehiago entzuten ari da talentuaren eza edo hau Alemanin ere gertatzen ari da. Hau ez da Euskal Herriko arazo bat, baizik eta Europako arazo bat, eta etorkizunean, orain, etorkizuna da, erantzun bat hasi behar dioguna. Horra adibidez, dago 2001an ja liburu bat publikatu zen The War of Talent estatu batuetan, eta just horreri buruz oian, ez? Zela talentu globalaren leialtasuna etorriko zela, ez? Eta horrekin enpresak eta estrategiari lotutako egoera berri baten ikusiko ginela. Eta azkenean ez bakarrik gaur egun, ez? Gu bizitzen duguna gure realitatea da, baina ja realitate global bada. Zuk talentuaren alorrean denbora daramazu, eta zuk ere aipatu duzu, talentuaren edo talentudun edo gaitasundun pertsonen inguruko gai hau ez da berria, ez da, badirudi orain dela pare bat urte hasi ginela gai hau jorratzen, baina zuk aipatu duzu. Ez da berria, ez. Aspalditik dator, baina egia da, gaur egun, igual hasieran, igual ikastoletan aritzen zen, gero unibertsitatetan, eskoletan, eta pizkanaka, hori junda industrietara juten. Orduan, aurkitzen zara lehengo selekzio prozesuak egiten zirela erabatean, jendia apuntatzen zen, eta gauza da, alrebez da, zuk topatu behar dituzu. Aldatu da zeharo. Eta hori da gure egunerekotasun gauza bat. Pentsatzen dut pausuak eman direla ikastolatik ikusten zenetik, ezta? Eta orain ja, gauzatxoak eginda daude, baina gure egunerakotasunean dauz, enpresetan. Behar horrek. Bai, eta igual horrezaten gebenian lehen, ez? Talento beharra dagoela, guztiz aduz, ez? Ainhoa dabilena esaten gaur egun, eta hor dago gure lana, ez? Elkar lan egitera, elkar programak ezagutzen, zerbitzuak ematen, ez? Eta niretzako hor gaude, ez? Unibertsitate aldetik, behintzet, enpresetatik gertu, ikerkuntzatik ere tendentziak ondo ezagutzen, eta bai edukiak sortzen, ez? Gaur egungo gazteak, formatzeko eta bai enpresetara gerturatzeko. Baina guztiz adoz, paradigma aldatu egin dela. Lehen eskaintza bat publikatzen zen, ez? Eta enpresa bezala gauden itxarotzen, ez? Elkarrizketak hasteko eta zerrenda begokagun. Gaur egun gu maite mindu behar ditu
ditugu, ez, pertsonak zergatik behar badago eta eurak aukeratu behar digute guri. Desberdin kasun bada. Egia da enpresak ia burrukan egoten direla unibertsitateetako atean edo lanbide heziketako eskolen atean jendea hartzeko, kontratatzeko, erakartzeko, fitxajeak egiteko eta batak besteari kentzeko futbol taldeetan bezala. Egia da, gero eta gatzago dela topatzea eta orduan behar asko daukagu eta jende gutxi dagoenez, denok ibiltzen garela hor, gurentzako onena dena bilatzen, ezta? Baina gauzak hori gertatzen da, hori errealitate bat da, baina gauzak lantzen ditugu lehenagotik, ez da? Orduan, adibidez, eskolekin egiten dira akordioak edo eta dual moduloak egiten dira, eta denok batera egiten duguna da, unibertsitateak edo zentroak esitu, eta guk areta gazteagoak hartzen ditugu gure enpresetan, eta jazten dira gurekin, baina, hala da. Gaur egun, pizkatxo bat ibiltzen gara horrela, denok garrapatu nahian. Zuk esan dezu moduan, eta futbolarekin izpilu, arrobia landu behar da. Eta enpresak konturatu dira talentoaren falta horretan, arrobira juten dira, eta arrobioi lantzen dute, eta eredu dual horren bitartez talentoa, pertsonak erakartzen dituzten, edo bestela, beste enpresa batzuk eramango dituzte. Eta ez dakit burruka hola hitz handikin esan behar den, baina egia da enpresak horretan dabiltzala eta arrobira, unibertsitatea juten diela, azkenar zer nolako pertsonak aurkezten dituzten. Eta pertsona horiek praktika batzuk egiten baldin badituzte, beren ikasketak bukatu baino lehen, arez eta hobe, azkenean gero enpresa erakartzeko. Lehen igual itxaroten gendun bukatzen zenugunean ikasketak, eta gaur egunez gaur gauza proaktiboa da. Bukatu baino lehen, hasten garaia begiratzen, eta praktikak duala, eta beraie horrela ezagutzen dute bai enpresa, eta aukeratzen dute bai, ez da duz debitu hau, gustatzen zait, elkar joku hori moten dau. Eta biok ezagutzen gara, baina beraiek bi direkziotan. Babitu, gustatzen zait, hemengo giroa, soldata, esparrua, ez dakit. Eta enpresak ere, pertsonak ikusten du. Nik uste enpresaren estrategiak desberdina direla, azkenean saldu egin behar zera eta zure marka landu behar duzu, zatik aukeratu egin behar dizute. Eta hortik zure balio proposamena garatu behar duzu, zure segmentazioa edo targeta oso argi eduki behar duzu, ze profilen bila zabitzen eta estrategia konkretu bat egin horretara, zure barneko kultura bai, balio proposamena saldu, baina zer egiten dugu barruan, pertsona hori etortzeko gurekin lanera. Orduan, niretzako marka hori landu behar da, eta hori kanpora komunikatu behar da. Zerk egiten du enpresa bat erakargarri? Enpresa handia izatea, nazioartean zabalduta egotea, jaiegun asko ematea, lan baldintza oso onak, soldata onak, zer da gehien baloratzen dana gaur egun? Nik uste hori oso galdera hona da, ez dakit datuak beraiek hobeto eguiko dituzten, baina egia da, lehen esan dugu, elkarlanean egon behar garela, baina oso garrantzitsua da gazteak, hemen gazteak egotera ere, eta hortik jakitera gaztea daukaten beharrak. Zergatik, lehen igual ikusten zen zer ikasi duzun, ze lan esperientzia daukasun, baina gaur egun jakin behar dugu gazteak zer nahi duten, zeri ematen dioten prioridadea, zer bilurra daukaten. Eta hori izango da, gehien, lan hibrido bat edo malgotasun eukitzera, soldata hor egongo da, baina zeri buruz ari gara hitz egiten, eta hori erantzuteko gazteak ezagutu behar ditugu eta euran beharrak, Ados nago horrekin, lan baldintzak beharrezkoak dira,
Baina nik baita ere esango nuke zer nolako proiektua dauzkagun eta proiektuaren arabera gaitasun handiago izango ditugula hemengo jendea bertan gelditzeko eta kanpoko jendea behar baldin badugu kanpoko jendea ere erakartzeko. Eta lehenan esan dudan bezala, behintzat Gipuzkoa Foru Aldunditik aigea saiatzen proiektu ezberdinak bikainezko proiektuak eta etorkizunezko proiektuak martxan jartzen eta hor ditugu mugikortasun alorrean martxan jartzen aigean proiektua edo teknologi kuantikoetan martxan jartzen aigean proiektua edo ja lehendikan badauzkagun proiektuak, makina erremintakoa adibidez. Proiektu honak ez baldin baditugu, ez gea gai izango pertsonak erakartzeko, baina gure ustez proiektu badauzkagu. Nik esango nuke, beraiekin ados egon da, gertatzen dena da, enpresa bakoitza ezagutu behar du zeintzu diren bere gauzak. Adibidez, gu kooperatiba bagara, eta pentsatzen dugu kooperatiba izatea balore badala, orduan erakartzen dugunean, edo saiatzen garenean erakartzen pertsona gazte hauek, bai egia da gazteak aldatu egin direla eta gauzak aldatzen dihoazela, saiatzen zara jartzen zure gauzarik onenak. Ze innovazio gauza dekozun, ze bizitza proiektua aldu egin pertsona hori zurekin lan egiten, badauz gauza ezberdinak, gaur egun lehengoetatik, baina horrek dira balorean jartzen ditugunak eta jakin behar diguna komunikatzen. Ze batzutan horrek guk daukagu interiorizautak, kooperatiba gara, innomatu egiten dugu, gainera globalak geha, mundu osoan gauz, baina Euskal Herritik, horre gauzak jarri behar dugu ulertzeko beraiek eta erakartzeko, komunikatu behar ditugu. Eta batzutan ez gara, igual oso ona komunikatzen, baina hori da gure baloreak erakustea, zuk zentozunean nola aztertu zure baloreak eta gero plazaratu, ez da, beren dintzako. Eta guztiz, zeinoan, niretzako ez da gaude oso ohituta egiten eta ez komunikatzen. Enpresa barruan gauza asko egiten ditugu, proiektu asko daude, gauza asko egiten dugu, baina gero ez dugu komunikatzen kanpora. Orduan hori pena bada, ez? Bai, erabat ados, eta gaur egun gaur egun, nik esan dut proiektua behar dela, baina proiektuak ezagutuarazi egin behar dira baita ere. Eure burua hobeto saldu behar dugu? Gu eure burua hobeto saldu behar dugu, eta gaur egun esaten dena marka empleadora edo geroz eta gehiago landu behar da. Enpresek geroz eta gehiago landu behar dute, ez bakarrik enpresek, sektoreek ere geroz eta makina herramientaz azaldu dut, makina herramientak ere geroz eta gehiago bere buruaz saldu behar du, gure makina herramientan nolakoa den, eta areago jungo naiz, lurraldeok ere lurraldean dauzkagun baliabide guztiak saldu behar ditugu. Behintzat, beste herrialde batzuetako pertsonak erakarri nahi baldin baitugu. Hizkuntza izan daiteke elementu erakargarri bat, esan nahi dut, euskeraz lan egiteko aukera ematen duen enpresa bat erakargarriagoa izango da ematen ez duena baino, Euskal Herriari buruz ari garenean eta bertoko jendeari buruz. Gure kasun honiatik egon da, Euskaldun nivela oso altua da, eta nirentzako euskera ez da bakarrik hizkuntza bat, da bizimodu bat eta kultura bat. Orduan, pentsatzen dugu esan leikela erakargarria. Eta gero badaukagu postu batzuk, nahi ez izan behar direnak Euskaldunak, ze jende pila batekin hitz egiten dituztenak, baina bai laguntzen du erakartzeko, ze ez da bakarrik erabiltzen duzun hizkuntza, da daukozun kultura. Importantia da, bai. Bai, ados, bizimodu bat da, baiaraz baiara egia da azkenean enpresa batzuk euskeraz bizi nahi dutela, eta nik esan guke horrek ere lehiakorragoak egitarazten die. Beste baiara batzuetan, mixto bat dago, eta nire ustez euskera beharrezkoa. Hori esan da, nik esango nuke baita ere, globaltasunean hitz egin da enpresek gaur egin, eta enpresa askok beren eksportazioetan, ez dakit, beren salmenten 180% kanpora begira daude, kanpora bidaltzen dituzte. Eta enpresek geroz eta ez dakit nola esan gurke, multilingueagoak dira. Hau da, bilera askotan euskeraz hitz egiten da, baina beste bilera askotan ingelesez hitz egiten da, eta hori ere ulertu behar dugu.
Bai, ni guztiz ados, euskara, azkenean gure identitatea da, ez? Gure kulturako barne da. Eta nik uste dut, naiz eta gure kasuan, ez? Transferentziako proiektutan lurraldez Euskal Herriako enpresa desberdinetan gaude eta badaude enpresa batzuk ez daukatela joera hori, baina nik uste dut balorean jartzen dutela naiz eta ez euki, ez? Joera eri euskara integratuta edukitzera eta gure barneko identitate bat izatera, ez? Eta kanpoko jendea behar baldin badugu eta badirudi beharko dugula hemengo jaiotza tasak azken urteetan nahiko negargarriak direlako, nola bihurtuko gara erakargarri atzerriko kanpoko jendearentzako, atzerriko jendearentzako, ez bakarrik gure enpresak edo enpresak duen markagatik, esan nahi dut hizkuntzagatik ere, ez? Batzuk hizkuntzarena oztopo bezala ikusi dezakete, ez? Bi hizkuntza dituen autonomia erkidego bat, nola ikusten duzue? Ez dakit, zuke ikusi ditugula pertsona batzuk sartzen gure organizazioetan eta euskara ez dugu derrigortu, baina bai animatu dugu, ikusi dugu jendeak kriston pausuak emon dituztela. Respetu osoz, bakoitza bere nivelan, baina gure kulturaren parte bat da, eta beraien lasaitasunez hasten badira, nik ez diot ikusten alako esesko jarduera bat izango denik, edo ez dira etorriko euskera hitz egin behar dalako, ez dut uste hori gertagunikerik. Nik uste dut gauzak astiro eta naturaltasun baten barruan sartu behar ditugula. Nik esango nuke, ja azken hamarkadan behintzat, o gehiago, atzerriko jendea etorri da. Igual ez goi mailako postuetara, baina atzerriko jendea badago. Eta hemen esaten den bezala, el boka a boka, ez nolabait, asko funtzionatzen du, ez? Nik ez nuke esango erakartzeko horretan jendeak beldurrik izan behar duenik, azkenean guk bi hizkuntza dauzkagulako. Izan ere, euskara ez dute izango, baina Latinoamerikara joten baldin bagea, ondo dakite azkenean beste bigarren hizkuntza hori ondo dakitela, beraz, nik horretan ez nuke, ez zuke beldurrek eduki behar dutenik. Nik hori bizitzen dut, azkenean, nik kanpora baldin manoa bizitzera beste leku batera, kulturan integratzen naiz eta hizkuntza ikasi behar dut, ez? Orduan nik uste dut, igual gu joaten garenean kanpora edo lehen esan dugun bezala, bilerak inglesez egin behar ditugu, ez? Zergatik hori da gure hizkuntza, nik uste dut ona etorri eskero be gure kulturako parte bat dela, ez? Hizkuntza eta normaltasunez bizi behar dugun zeozer dela, eta gu lehenengo sinistu horretan, ez? Horretaz aparte, ez dut uste hori izango danik, traba bat, ez? Kanpoko jendea etortzeko, ona. Eta gero nik uste gero gube nahiko eskuzabalak izaten gara, ez? Hortik konprensio aldetik eta laguntzeko, bai, hizkuntzan integratzea nahi duten ahiri, ez? Aukerak ematen. Hitz egin dugu talentua erakartzeari buruz eta sortu lehenengo urratsa izango litzateke talentua. Gaitasun duen pertsonak edo talentu duen pertsonak sortzea, zerbait egiten ari gara gu hori egiteko, ja urrats batzuk ematen ari gara edo nola gaude, zer egin beharko genuke? Nik enpresaren ikuspuntutik uste dut enpresak aspaldi konturatu ginela generalean ezin gendula itxaron gizarteak sortzea talentu hori gu nahi gendun bezalakoa. Ikasketa hori ja ikasi gendun eta ziginen dualen lanekin, bai FP-an, bai eta ingenieritzetan edo eta beste heziketa batzutan. Orduan, parte hortan enpresak bai hartzen du parte bat tutorea gea, planak garantizau behar dugu ikasten dauela, ikusi behar dugu ikaslean nola dihon, orduan parte hartzen duzu garapen horretan. Eta etorkizunean gero eta gehiago.
gero eta gehiago, porque ez da gertauko, adibidez, un kasu berezi badaukagu, montaje batzuk ezberdina direnak, ez baditugu guk eskolekin batera lantzen, nola egiten da, nola egin behar dugun, ezin diogu eskatu gizarteari hori. Orduan, uste dut oso binkulautak egon behar garela eta aspaldi enterau garela, baina gehiago egin behar dugula. Eta instituzioak ere horretan. Bai. Osa, nik esango nuke ezinbestekoa dela hezkuntza azkenean lerrokatua egotia daukagun industriarekin. Eta horretan, gauza asko egiterari dira, adibidez, STEAM bokazioei buruz. Hainbat lanlerro daude bokazio horiek lantzeko, eta hori gaina txiki-txikitatik hasi behar die. Horretan, nik sartu nahiko nuke baita ere, emakumearen rola baita ere horretan, azkenean. Porque jende eza baldin badago, eta lanpostu horietan askok gizonezkoak beteta baldin badaude, emakumeak ere ikasketa horiek nolabait saiatu behar bideratzen. Eta etorkizunean ere azkenean aniztasun bat eta berdintasun bat egon beharko da horretan ere. Beraz, hezkuntza txikitatik ondo lantzea beharrezkoa da. Ez duzu sinistuko, ze ematen du oraintxe bertan hasi garela hitz egiten, baina ja denbora joan zaigu. Eta orain azkenengo esalditxo bat eskatuko nizueke, ez laburpen modura, baina bai behar bada zuen esperantza edo zuen ikuspegia, talentodun pertsonen inguruan edo gai honen inguruan. Esaldi labur bat. Nik izango nuke hau denon lana dela. Ez da bakarrik unibertsitateak, eskolak, instituzioak, enpresak ez, gizartearen lana dela. Denok jarraitu nahi badugu, bide honetan eta nahi baldin badugu gure beste generazioak jarraitzean hasten, denok egin beharko dugula, bakoitza bere ikuspuntutik landu hau. Pentsut denon lana, arazo bat baldin badatorkigu herri lan bat dela, guztien lana, alderdi publikok eta alderdi pribatuak elkarrekin lan egin behar dugun lana, eta horrela bakarrik aurrera aterako duguna. Nik esango neben behar badela bai, denon lana. Gu hemen gauzen enpresak, administrazio eta unibertsitate elkarlanean jarraitu behar dugula. Gazteak ere lehen esan dudan bezala ez, gure hirukote edo trinomio honetan ere sartuta, eta oso aguro doala eta ez dela geratuko. Orduan behar honeri erantzuna eman behar diogula eta gai izango garela emateko. Eskerrik asko zuen ekarpenangatik eta eskerrik asko solasaldi hau ikusi duzuen guztioi ere, ikusi duzuenez talentuari edo talentudun pertsonei edo gaitasuna duten pertsonei buruzko solasaldi honetan, erdia baino gehiago hor gelditu zaigu, galdetu gabe, hitz egin gabe, ia beste txandaren bat ematen diguten. Besterik ez, ondo izan, ondo bizi.